Franco ha muerto. Ostegunean beteko dira 50 urte Franco diktadorea hil zela eta gure erredakzioko erreportari taldeak gai horretan jarri du begia eta harreta. Atzoz geroztik urte haietako Euskal Herriaren argazkia ari gara egiten. Esan gabe doa, frankismo garaia euskararentzat garai iluna izan zen, debeku eta jasarpen urteak izan ziren, adibidez euskaltzaindiarentzat 20. mende hasieran sortua izanagatik ez zuen legezko izaerarik lortu 1976ko otsailera arte, hau da, Franco hil ondoren. Diktadorearen heriotzak atea zabaldu zuen, baina aurretik hasia zen euskararen perpiztearen garaia. Ikastolak hala moduz baldin bada ere martxan ziren jada helduentzako alfabetatzea gaueskoletan. Euskal aldizkariak, idazleak, abeslariak zirrikituetatik izan baldin bazen ere, euskarak bizi irautea lortu zuen, hainbat aldaketa izan ziren garaia haietan. Aldaketaren garrasia. Musikan legez bizitzan ere doinu berriak zaharrak ordezkatzen. Horren ikur ikastolak. Franco izan zen euskara desagertzeko helburu bezala hartu zuen Euskal Herretik. Prohibituta zeon euskara zitzaitia, euskara zazte bazenean, oseien torri, habla hemen kristiano, esaten zuen, no? Indarra emateko, eskola irabazi behar da, eta handik sortu zian ikastolak. Erreaze jo bezala danak klandestino girikizian da. Dena egiteko zegoen giro horretan emakumeak izan ziren aitzindari eta bidegile, nekane horien artean, Legazpiko ikastolako lehen andereñoa. 51 ikasle hasi nintzen. Parroko kutzitako elizatariko gelatxo baten. Lurren ola batzuk jarrita, aurrak xeritzeko. Garai hartako gurason niretza behintzat oso ausartak izan ziren. Durangaldean erein zuen hasia Niebesek, aurrak ikastolan zituzten amekin, ausart. Ui ama, akordeten asondeño lehengo klasiaz. Durungon euskera gitxi egiten zan, oso gitxi. Eta ikusten zan grine. Eta orduen, baukin gogue, umiek ikastolara joen eta haurek ikesteko. Helduen alfabetatzea premiazkoa ikusten zen, euskaraz irakurri eta idazteko gaitasuna landu behartzen. Jose Ramon aitzindaria eta eduki sortzailea Bilboko Santutxu auzotik. Bilbo zan basamortua, nahi baduzu, euskararena, gure pentsamentua esan, guk hori ezin dugu onartu, eta euskararen arloan sartu behar dugu. Baina oso minoritarioa zan, oso gitxi ginen, Ordura arte debekatuta egondako ekimenak martxan jarri ziren oztopo guztiei aurre eginez. Aipagarria 1976ko martxoan izandako 24 orduak euskaraz emanaldia. Franco hil eta hilabete gutxira. Zirrikituak ikuste ziren, ez? Gu nahi duguna da gauza zehaz bat, eta da, sor ditezela, euskera hutsean lan egingo dituen ikus entzunezko komunikabideak. Zorionez, autonomia etorri zenean, demokrazia etorri zenean, eta proiektuak hasi zenean, lortu zen, poz horitxe daukagu. Kontzertuak eta ekitaldi kulturalak non nahi, 78ko ekainean milaka lagun bildu zituen Samamesen bai euskarari kanpainaren ekitaldiak. Euskaltzaindiak bultzatuta erabilpenaren aldeko aldarri izan zen. Bizi izandako garai iluna gainditu eta euskara bazterrak kolorez betetzen hasi zen.